aipatu bezala, herritarren iritzi ezberdinak kontuan hartuta gero, erabaki hau hartu, sistema ministerialeko apostula. Eta, gu bai banaketa horretan ikusi dugun arazoetako bat edo izan da nolabait, atezatekoaren kontrako plataformak izan duen jarrera, bai. Udal gobernuari pertsonalki etzaio bat ere egoki ditu, eta eduki ditugu, herritarren partetik hainbat kexa jaso ditugu udaletxean bertan, eta kexa horien arabera, plataforma egokideek presio eragin dute hainbat herritarrengan kubo grisa ezartzeko. Hori banaketa guztian, nolabait, intzidentzi bakarrenetarikoa izan da. Aipatu sistema mixto honetan, zer dagoen aukeratzeko edo zer emantzaion herritarrari aukeratzeko, dakizuen bezala, errefuxa herri osoan atezate bilduko da, edukiontzi grisaren bidez, eta organikoa da aukeratu behartzuna herritarrak, edo familiak kasu honetan, edukiontzi edo gaur egungo kontenedore bidez bildu, edo atezate kubo individualetan bildu, hori zen aukera. 871 etxebizitzek aukeratu dute atezateko organikoaren bilketa, eta 2325 etxebizitzek kontenedora erabiltzeko autua egin dute. Garbi dago, sistemak beharran bezala funtzionatzeko materialaren banaketa ondo joan da, eta materiala beharran bezala erabili behar da. Herria txukun mantendu nahi badegu, azkenean, kubo grisa erabili beharra dago, kubo marroia egoki erabili bai, eta aurrera begira ere, horrek dakar, nolabait udal gobernu honek ere, Sasirako mankomunidadeko infraestrukturak ahalbideratzen duten bitartean, sortze bidezko tarifikazio horuz jun behar gara. Orduan, derrigorrezkoa da kubo grisa eta kubo marroia erabiltzea. Eta informazio bulegoare irekiko da astelehenetik ostegunera, izango da goizean 10:00-tik ordubaretara, eta arratsaldean 5:00-tik 7:00-etara. Bestalde, udal gobernuak hasiera bateko ajustua sistemari dagokionez bai aldatu du, baina kontutan eduki behar da, helburuetan ez dugula inongo momentun aldaketarik planteatu. Hasiera batetik esan dugu, gaur egun legazkin biltzen da 35-40 horretatik pasatu behar gehala 173-tik gorako emaitza batzuetara. Orduan, helburuak berdin mantentzen du. Behin 6 hilabete pasa eta gero, balorazio bat egingo da, helburu horietara iritsi garen, eta ondoren aztertu beharko da zer egin. Egutegiari eta ordutegiari dagokionez, aipatu bezala errefuxa herri osoan bildu behar da atezate, eta kubo grisa ateratzeko egutegia izango da asteazken arratsalde gau partea. Asteazkena 8:00-tik 10:00 eta herritara. Eta herritar guzti jasoko zaie gauean zehar, hurrengo goizean, 8:00 edo 9:00 inguru horretan, kuboak jasotzeko aukera edukiko dituzte, baina kuboak behin ustuta. Eta organikoari dagokionez, 3 egun biltzen da atezate organikoa. Astearte gauean, edo atxaldeko parte horretan, ostegunean eta igande gauean. Ordutegia errefuxaren berdin izango da, 8:00-tik 10:00-etara. Ateratzeko ordutegia, Eta, gure partetik amaitzeko, aurretz aipatu bezala, bolondresek egin duten lan guzti hori, benetan eskerrak eman, beraiengatik ez balitz banaketa beste modu batea joango litzeke eta arazo gehiago edukiko genitun. Eta gainera badakigu, jasan dituztela nolabaiteko inzidentzin batzuk eta oso jarrera ona eduki dutela, beti ere irrifarra eduki dute, eta edozein zalantza argitzeko ere beraien prestutasuna eskertu. Eta gure partetik bi moduak, bilketa bi moduak
ea herritar guztiak bi bilketa bi moduen bidez ondo egiten dugun banaketa, eta azken finen lortu nahi duguna da aurrera begirako legazpi hobeago bat, eta derrigorrezkoa da guztiok ardura jokatzea gai honetan, eta uste dugu guztion artean lortzeko aukera izango dugula. Bai, Iñaki? Nire aldetik, Gipuzkoako Foru Aldundiari izenin, zorionak eman, Legazpiko udalai eta Legazpiko herritarrei, gaurtik aurrera eman dute pauso garrantzitsu hori, oso garrantzitsu alako baita ere Gipuzkoen plantatzen egean erronkari begira. Hain zuzen ere, biziklapenaren Gipuzkoa eraikitzen egea, eta Legazpik gaur oso importantea bat emango du, aipatu da bezala, gaikako bilketan inguruen eman behar den salto horretan, 1,35 inguru hortatik, 1,30 gorako emaitza batzuk lortzeko sistema bat jartzen dutelako. Eta zentzu horretan, guretzako zoriontzeko da zuzen ere, eta eskerrak eman zuzen ere, erakutsi dute konpromisoetik, bazen dugu urrats hori ematea begira. Izan ere, Europatik datosten aitziek oso garbile die, hain zuzen ere gaikako bilketan oinarritzen den sistema batzuta pasadara dago, hain zuzen ere bete behar izan behar du birziklapena, herritarrentzako eta baita ere administrazioentzako. Zentzu horretan etorkizune oso garbi plantatzen da nora joako dan, eta hemen ematen daun pausue, Europan herrialde aurreratu honetan ematen nahi dien berdine egitea huez. Eta beraz, zentzu horretan, arro egoteko oso badala ikusten dugu. Gipuzkoen, badakigu, gertatu zen urtetan begira, horren inguruen apustu erronka importante bat jarri dugula, Europako herrialde aurreratu honen pare izatea begira, eta Legazpikor, aurratz importante bat ematen du horra begira, Goierri osuen ematen eran bezala, horreko baten ere ipatzen duen, Goierri zentzu horretan intzindari izaten nahi da, gaikako bilketan inguruen ematen nahi den aurratz importantiekin, eta kasu honetan, sistema misto baten bitartez, aipatu behar da, hemen eztabaida ez da, ze sistema konkretu zaiten den, baizik, benetan, herritar guztiek gaikako bilketan inguruen bete behar bezala, eta erantzukizunez jokatzeko ze instrumento edo ze baliabide jartzen ditugun. Eta importanti hor dago, ez da zuzen ere, kontenedore berde hori, aho handi hori, dene irensten zuna, eta izugarrizko arazoek sortzen zituena, ez dezaguna ahaztu, ondo egiten ez dan horrek, aizu zer ere zabortegiletan eta bestelako ingurunetan sortzen ditu ingurumen eta osasun arazoek, eta beraz, kontutan hartu behar dugu gaur egiten duguna, bai osasunei begira, bai ingurumenai begira, eta ekonomile begira ere bai, oso importante badala, eta hain zuzen ere, erantzukizun hori, hain zuzen ere, administrazioetik ere, instituzio desberdinetatik, urratz importante bat ematen dugula zentzu hortan. Eta beraz, eraldetik behintzat, zorion garbilek eman, eta berri ere aipatu sistema misto bat dugu, baina sistema misto hau hain zuzen ere, gaikako bilketa bete behar bezala egiten duna, aho handi hori zagertzen da, eta garbi dago, erakutsitan bezala, eta Europan eta mundu mailan beste herrialdetan erakustetan bezala, importantiena da zuzen ere, aho handi hori desagertzien, dena nahaztuta inizten duen hori, pasatzeko erantzukizunez, betetako, benetako gaikako bilketa batean. Eta zentzu horretan, itxura pentsu gaude, konbentziuta gaudelako behin herritarra instrumentua jartzen dienik ondo egiten bukatzen degula, denbora erakusten nahi dan bezala. Eta beraz, animo eta horrea zuen helburutan. Edukiontzi berdea ezin dugu kendu pixoialen edukiontzia jarri arte. Gainera hortaz gain, 7-10 bat egunetan bi sistemak, bai edukiontzi berdea eta bai artezatekoak konbibitu egingo dute astebeten 10 bat egunetan. Gure aurreikuspenak die ja, 28-tik aurrera, 100% sistema mistoa egotea, baina aste bat, jendeari erreztasunak emateko ere eta aldaketa hain drastiko da hain fuertea ez izateko, horregatik planteatzen dugu astebete 10 eguneko epe hori, jendea ohitzen joan da eta 50 urte ondia kontenedore berdea ikusiz, uste eta 10 egun, 7-10 egun gehiago egoten badea ez dut uste legari bihurtuko dugu. Baina bakarrik daudenak horiek bai kenduko dira. Gaur egun hainbat gundetan,
suelto dauden edukiontzik, bai, berdeak entzen dira, baina osatuta komunetan daudenak horiek mantendu egingo dira 28 arte. Batu duzu edatuta, nuniko 80 etorri diola konteneroak hartzezten, nuniko 80 horiek biak eraman dituen, edo badaude nuniko 80 horietan barri bakarrik eman duenak eta grisa eman dituenak? Hemen daude bi banaketa zeuden alde batetik aireatua gehi kubo grisa, gehi marroia eraman batzuenak, horiek organikoa atezate bildu batzuenak, eta beste batzuk organikoa eta organikoa edukiontzi bidez egin behar zutenak eta kubo grisa eramateko aukera, berez, eraman behar zutenak. Hor, herritar batzuk erabaki dute kubo grisa ez eramatea, eta orain bueltan datoz soilik kubo grisaren bila. Egun hauetan, hainbat eskaera eduki ditugu, informazio okerreko informazio bat eman zaie, eta orain konturatu dira kubo grisa behar dutela, gauzak behar dan bezala egiteko, eta hasieran esan bezala arduraz jokatzeko, eta orain etortzen ari dira kubo grisaren bila. Beraien erabakia da, kubo grisa behar dan bezala erabiltzea. Right.